Izan lapurra. Nork idatzi du, Pablo? Begoña? Osa. Iker, venga. Bazen behin Katisa eta Neko zer ziran? Lagun handiak. Eta zer eskatu zion Katisak Nekori? Ilargia. Ilargia eskatu zion, eta nola joan zen? Noa. Oso ondo. Ilargia zen ezaino Eta izarrak eskatu zizkion Katisak, ezta? Eta ja. Zaintzaileak esan zion lapurtu izarrak zituzten eta hala ez esan, sardadilla oso ondo! Biarrezek kontatu zioen azar bakarraren ipuina Jurgiri. Jurgi joan zen mendik ora eta zegoen adar bakarra. Jurgi kobazulora doa. Jurgi joan zen kobazulora eta zegoen adar bakarra. Jurgi baso magikora doa. Jurgi joan zen baso magikora eta bai zegoen adar bakarra. Adar bakarra ekarri zion Jurgiri lagunak.
Poli ziren uretan. Poli botatzen. Poli triste zaigu. Poli elago potite aita ama katxuzi eta tite. Bosteles margoa etorri zen. Makiltxo. Poli tekara bedura. Ama eta aita eta gure ama itxita makaso aita. Pasara dimai. Poli handia da. Eta zu txikia zara. Nahi. Poli negar izaziri. Batean, pastelek etorri zen. Nahi du bebria izan, nahi dut. Handia izan, nahi dut. Poli ama aita zikia zuan. Pospozik zeu aita zaitugu. Zu handia zen. Kalabaza, erraza, zabaria, kalabaza, eta terragile, iparagile, ikasto. Gure puina deitzen da Timuti jirafa. Timuti lagunik ez. Ipotiorekin gartu potaren. Listorekin arga. Indarekin. Signara bemarra sinplak dira. Dute handia oiara, urtiren hankazuzo batean. Laguntza eskatu baina ez! Diminoarekin lagundu zuten Iliana bazen. Kamena eskatu guztio gara desberdin. Bazen behin alegoi bat eta berezi eta egiten du eta animaleekin. Txistorei laguntzailea bilatzera txistu zeukan arazo bat erregula eta joan ziren txistoian erregean emetzera baina erregeak ez du ikusten txisto ekamukatzen da baina bapatean ikusi du eta bere arazoa zentuen zuten lagunari bakarrik itxekin du. Eta azkenik zito lagundu erregezontziari eta zeko
zer dauka zirtok? Medaia bat Garaudun erregizontziari eta orain bai ez zuteko, baina arazoa izan zen zuten. Baina orain bai bere laguna. Eta ala bazan eta ez bazan, zartarila zaragazak, eta irten dadila, ibarrabilezak. Bazen behin, zeraien, lagun asko bizi ziren. Oso lagun onak ziren, eta elkarri laguntzen zioten. Baina egun batetan, zora gertu zen. Apo gertu zen eta zelaiko lagunak. Baina usakoa ausarta izan zen, eta gurekin etorri zen. Zer nahi duzu? Dantza egitera, torriko zara dantza egitera? Dantza egitera usakoan jaian dira. Eta usakoan jaian dira. Eta, zelan dantzatu zuen eusakoa? Zelan dantzatu zuen? Oso, ez da? Eta dantzen eusakoa. Zero ondo. Hemendik aurrerako ondo portatuko da gurekin, ez da? Lagunei esango diogu? Venga, bai! Lagunak! Hemendik aurrerako ondo portatuko da gurekin! Iosi! Aurra! Besti! Ezkerrik asko! Kaixo, nor zara? Ni Matzan Guzman. Zer gertatzen zaizu, Matzan Guzman? Nik ez dela. Zergatik. Tranquilo, Matzan Guzman. Gurekin etorriko zara. Nola esaten zion Kamilaren amak egunero. Tira, Kamila? Esadira, egunero gauza bera bai? Eta ez zuen ez zion kasurik egiten, eta nola ibiltzen zan gure laguna. A ber, nola ibiltzen zen? Pozik? Azer ibiltzen. Eta orduan, a ber, joango gara, nora joan ziren, ondartzara joan ziren? Parkera. Eta parkean nor ezagutu zuen, txini nor? Nor zen? Eta aztiak, a ber, ezatuko du. Jaten gaudenean, arrokatzen dira ditugu, andereñoak komunera joateko dioenean zer egin behar da. Andereñoak dioenean, berokiak jantzeko patiora joateko zer egin behar da. Berokiak jantzista, eta orduan zeratzen genuen. Amazuk, aitatzuk, andereño, zaintzaiak, tira Kamila edo tira Matiz ez esateko zer egin behar dugu. Esaten digutena momentuan. Eta zion batera zenbatuko dugu 3 zenbat iraste, bai? A ber, bat, bi, uste berriro, eta... Hemen, orduan? Hauze, hemen. Hor, hemen non. Hemen. Hemen? Bale, eta zer jartzen duen, zer da gumea egiten. Orduan, orain zer da? Marrazki bat egiteko momentua.
printzesa ausartaren ipuina. Lili printzesa gaztelu handi batean bizi zen, urruneko lurralde batean. Bere gurasoek bidai luze bat egin behar zuten, eta Lili bakarrik geldituko zen gazteluan. Lili oso triste jarri zen. Lasaitu zenean, aitak esan zion. Lili, gogoratu ezin zarela dorre nagusira joan, han pentakizaztia bizi da eta. Lilik jakin min handia zuen, orduan dorre nagusira sartu zen. Bapatean pentakizaztia izpiluan agertu zen haserre. Lili, zer egiten duzu hemen? Jakin min handia nuen. Gurasoen esana ez betetzagaitik frogarrizkutsu bat egin beharko duzu. Erentzuge baten hortza ekarri beharko didazu. Lili erentzugaren bila joan zen. Zure hortz bat behar dut, esan zion. Nire hortza emango dizut, baina trukean lagun bat izatea gustatuko litzaidake. Lili pentakizen gana joan zen. Honek arrano bihurtu zuen eta beste erentzuge baten bila joan zen. Bi erentzugak oso lagun onak egin ziren, eta egun hartatik aurrera Lili pentakizen laguntzailea izan zen. Lili oso pozik zegoen, oso ausarta izan zelako. Eta zua bota nahi du, baina bere aita eta bere ama esan diote lehenengo ikasi behar du zeilatu gainetik eganen. Eta saiatu zuen eta egin zuen txikuka oso polita. Eta egon zen saiatu zen zua baina egin zuen izuko eta. Nire ipuina deitzen da Erlantzen izarra. Bazen kristalun planeta bat izarrekin hitz egiten zutela. Izarrek umeli txikitik irakusten diote izarrekin hitz egiten. Hau batek 7 urte beteko zuen, eta bera izarra aukeratuko zuen. Jendeak gol urdulitzen zegoen. Erlantz, fida zaitez zure buruaz. Nik ez dakit hitz egiten izarrekin. Erlantz, fida zaitez zure buruaz. Gaur gauean, Erlantzen urteetxetxaz batuko zuen, eta bela arropa bereziarekin. Tunika zuri-zuria eta bakitxo bat kuartu zuen. Eran 7 urte bete dituz. Aukeratu duzu izarra? Bai. Eta Leopoldo markitxokoarekin seinalatu zuen. Musuak emango zion lagunari. Jeneak mundu guztia gola begiratzen.
eta ez seinale. Jendea oihuketan hasi zen, eta da bere laguneli entzuten. Kaixo Erantz, pozik gaude zu ezagutzea. Eta hemendik aurrera gurekin guztia zuri kontatuko dizu. Txinako loreontzi bat. Bazen behin Txinako familia pobre bat. Pobreak izan arren batzuten altxor berezi bat, loreontzi eder bat. Egun batean, bazkaria erosteko dirurik gabe geratu ziren eta oso triste zeuden. Orduan, dirua lortzeko loreontzia saltzea pentsatu zuten. Loreontzia oso triste jarri zen. Hurrengo egunean, aitak merkatura eraman zuen. Bertan, loreontzia diru asko zuen gizon batek erosi zuen. Jabe berriak loreontzia kutxa ilun batean sartu zuen. Loreontzia beldurtuta geratu zen. Bapatean kras! Itsasuntzia apurtu eta loreontzia uretara erori zen. Loreontzia trist eta beldurtuta zegoen, gainera apurtuta zegoen. Bapatean sirena batzuk agertu ziren. Lasai, lasai loreontzi, guk zainduko dizugu. Sirenak loreontzia konpondu zuten eta oso polita utzi zuten. Orain, bai pozik zegoela loreontzia. Bizilin lorea, triste eta beldurtuta zegoen, bakarrik zegoelako. Beste lore guztia, nora zegoelako. Bizilin lorea, elurra ikusi nahi zuen. Bat-batean, zerua ilundu egin zen, eta elurra hasi zen. Elurra! Elurra da! Esan zuen Bizilin. Eta orduan bai, orduan ez zeukan beldurik, orduan oso pozik zegoen. Gela baten goraera. Idazleak eta marrazkiak Lau editoriala Iparagirre Kastola. Gure istorioa kontatuko dizuegu. 4 urteko gela bat gara. Ikastolan, pospozik egoten gara, jolasten eta ikasten. Egun batean, andereñoak galdera bat egin zigun. Zuek, zer dakizue oso ondo egiten? Batzuk jarraian erantzun zuten. Beste batzuk ordea, isilik gelditu ziren. Nik ez dakite zer oso ondo egiten, esan zuten ume batzuk. Hori ez da posible, erantzun zuen andereñoak. Pentsatzen gelditu ginen, eta guztion artean, bakoitzak gaitasun bat zuela, konturatu ginen. Magia, oso ondo egiten dut. Bideo jolasetan oso ondo jolasten dut. Memoria jolasik, oso ona nahi. Nik oso ona nahi zapitzen etxean. Oso ona nahi idazten. Oso ona nahi oso ona nahi txinelita karapa. Amadean kontraile ona nahi.
Etira, zara, lehen dut. Galari, ona nahi. Oso ondo igeri egiten. Hiru. Ostrena oso ondo egiten dute. Naiz oso ona entzuten. Urlak oso ondo egiten ditu. Ni oso ona naiz futbolera jolasten. Espia ona naiz. Argazkiak oso ona ateratzen ditut. Oso ona naiz, margoz. Bekari ona naiz. Nik hirubetak oso ondo egiten ditu. Oso ondo egiten dut. Oso ona naiz. Nik korrika egiten ona naiz. Guztiak desberdinak, umeak bezala. Ume bakoitza berezia da. Orain, gauza berriak ikasteko ilusio handia dugu. Eta oso ondo, txalo bero bat! Bai, hasi. Txist, etxera heldu zenean sagutran para joan zen eta gazta hartu zuen. Etxeko amona begira zegoen eta jakinez jarraitu egin zion ea nori eramaten zion gazta. Partxelena heldu zen kale zulora. Hartu kosko, jan ezazun darratxeko. Eskerrik asko laguna, zu bai ona, jan eta gero, hobeto sentituko nahi seguru. Gero musu heldu zen, koskor hartu mantatxo hau hotxak entzeko. Eskerrik asko laguna, zu bai ona, berotuko nahi seguru. En la radio. A ver. Queda. La última. Y para hacerle. A ver. Y voy a hacerlo. Vamos. Un pateador y sábana. Los futbolistas. Vamos. Grande. Lola. Eta gero etorri matazoa. Eta gero lander, noin joango naiz, nola joango naiz, izarrak ikustera. Eta izarra zegoen, eta zuen lander, nola joango naiz hemen. Izarrak ikustera. Eta hortik. Eta lander zuen. Etorri. Eta gero denok posketan. Kate txardakia, kalabaza, parrantzekazlo. Tule bat eta panineri kuina.
behin. Hau, ziztuli da. Beti doa. Hau, Patxineta. Astira da. Ziztuli. Berdurtuta. Batean. Korrika zoan zen. Kataplum. Kataplum. orontzi. Batean. Erori. Za. Lagundu. Inor ez zioen entzuten. Pantxi laguna. Eta Eta. lorontzi Batean. aurkitzen lagundu. Eta sosoñoak ziztuli ateratzen du. Ez. Eta ziztulik astiro ibiltzen ikasi zuen. Zan. Jugando ser eta animaliak ikastu ziren hasta betetzen bajatola. Hortitzan da gauzoria itxerritarra zaubide. Bera izoi, itxareta gauzoria gara. Ez orbentu, arriskutxoa nahi. Eta ditza nahi du. Eretxe, ez ondo ikusten.